Eguerdion, Libero futbol zelaian du itzordua Atletikek dagoeneko bi taldetako protagonistak berdegunean dira. Hortxe zurigorriak gaur berdez jantzita eta epailea Santa Teresako jokalariak ikusi ditugu une batez eta anak esan bezala Larraitz, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Partida zaila izango du talde zurigorriak kontuan hartuta Txapeldunen ligako lehia oso gogorra izan zutela San Mamesen joan asteazkenean. Datorren astean Danimarkan arituko dira Joseba Agirreren neskak eta aurten ezoiko demoraldia izango da alde horretatik. Indarrak ondo neurtu behar dira. Bai, oso gogorra izango da, alde batetik txapeldunak direlako eta berriro ere txapeldunak izan nahi dutelako eta bestetik ere Championseko partidak azkenean gogorrak izaten dira, mermatu egingo ditu jokalariak, ikusi genuen ere asteazkeneko partidan Atletikeko zenbait jokalarik oso nekatuta bukatu zutela eta giharretan ere nabaritu egingo dute igande honetako partida. Minutuko isilunea biberon. Ona amaikakoa, Santa Teresa taldean Mengi frantziarra izango da atean. Maria Neira, Maili Torre del Puerto eta Paralejo atzealdeko laukotea, aurretik Estefa eta Txika, itekena da aurrelaritako bat ere hor inguruan izatea Bania Martins esaterako, hegaletan Mireia eta Nayadet, zubietan gol ederra sartu zuen jokalaria, eta Sofia Melchor izango da jokalaririk aurreratuena. Atletiken, aldaketa batzuk, Txapeldun ligako partidaren ondoren, Ainhoa Tirapu izango datean, atzean Iraia, Vanessa, Ainhoa Vicente Moraza eta Eunate, Maite Lizaso Euskarri lanetan, haren alboetan Maite Oroz eta Eli Ibarra, berritasunetako bat hasierako amaikakoan, hegaletan Lucia Garzia eta Nekane Diez, hasierako amaikakoan aurrenekoz, titular, bederatzi hilabete min hartuta izan eta gero, Irune Murua izango da jokalaririk aurreratuena. Aldaketak ala beharrez, Joseba Agirrek esan zuen, indarrak neurtu behar direla freskotasuna bilatze aldera, datorren asteazkenean bueltako partida dute Jorrinen, Danimarkan, eta hori guztia ondo neurtu behar da eta Atletikek aurten erronka polita eta latza du aldi berean. Bai, oso polita alde batetik, Championsa jokatzeko aukera izango dute beste behin ere, gaina partidu ikusgarria jokatu zuten San Mamesen, baina zuk aipatutakoa, ez da xamurra hainbeste partidu jokatu eta gainera jokalari hauek ohituta daude astean zehar entrenatu eta gero asteburuan partidu bat, baina bi astetan 5 partidu jokatuko dituzte. Orduan ikusi beharko da nola mantentzen diren. Hortxe ikusi dugu hasieran Bania Martins Brasildarra, berez aurrelaria da, baina lehengoan dubietan atzean kokatu zen eta hortxe dugu gaur ere eskuin atzelari. Maite Lizasok du baloia zelai erdian. Berritasuna kaipatze aldera kokapen aldetik ere bai. Irene Paredes joan zen eta ikusten ari gara, demoraldi hasiera honetan zenolako buruausteak dituen Joseba Agirrek atzealdeko barrualde hori osatzeko. Vanessa Ginbert atzera bidali du, Garazi Muruak min hartu zuen giharretan joan zen asteazkenean, aldaketak etorri ziren kokapen aldetik esparru horretan eta Ainhoa Vicente Moraza ikusi genuen Takuensen aurka bezala erdiko atzelari. Bai, azkenean, urtea bukatu zenean ikusi genuen Irenek alde egin zuela eta ez da xamurra, beraren baja betetzea. Vanessak postu horretan jokatu dezake lasai asko, baina ikusi izan dugu iazko partidoia gehienetan Vanessa gabe zer nolako sufrimendua daukan Atletik ez. Orduan Maite egia esan funtzio horretan askotan jokatu zuen beste taldeetan eta ikusiko dugu nola moldatzen den atzeko linea hori. Iraia, Vanessa Ginbert, Ainhoa Vicente Moraza eta Eunate hortxe da. Bihurrungo jokalaria, ezker atzelaria, bokosake egin du eta Atletikek eraso antolatu nahi. Maite Orozek du baloia, eskuinaldera bidali du, Iraia Iturregi kapitaina, luze jokatu du, hortxe Irune Murua da, azken partidetan titular, ligak behintzat, honek ere lesio larria izan zuen joan zen demoraldian, eta apurka itzultzen ari dira, oso garrantzitsua batez ere Nekanek, bederatzi hilabete geroago lesio larri hori, gabonetan Euskal Selekzioarekin belaunean izan zuen
lesio larri hori gainditu duela eta gainera estrainako partidan gola egin zuen. Bai. Takuenseren aurka, bigarren zatian aterata. Bai, hori psikologikoki oso eragin ona da, ez? Ikusi izan dugu zenbait jokalarik lesio larri hau pasa ondoren utzi behar izana, iazko saio adibidez, eta beste hainbat jokalari, eta ikusten dugu, nekane falta zaiola pixka txispa bat, txispa azkenean partiduekin lortuko du, baina seinale oso ona da Championseko partidoan adibidez jokatu izana, eta horrelako partidoetan, minutuak hartu ala, hobeto sentituko da. Baina Ursunekin jarraitzen du nolanahi ere Atletikek, Garazimurua esan dizuegu, asteazkeneko partidan, min hartu zuela, giharretan, haustura txiki badauka, larriagoa Ainhoa Alvarezena, liga hasieran, lotailu gurutzatuak hautsi zituen, Joana Flaviano ere min hartuta dago, besteak beste, eta ez da iazko zerrenda luze hori, baina Ursuneak oraindik baditu Atletikek. Bai, eta badirudi, partiduak pasala, jokalariak berreskuratzen dituzu, baina Ainhoa Alvarezena adibidez, ia urte oserako bajo izango da, ondo jokatzen hasi izan, egia esan gustora zegon, eta lesio larri honek azkenean, batez ere psikologikoki, fisikoki baino, eragin oso negatiboa daka. Lucía Garziaren aukera ikusi dugu, aurten fitxatu duten jokalaria, eraso eskuinaldetik ahalegin egin nahi du Santa Teresak, Badajozko taldeak, Mireiaren bitartez, zubietan titular izan zen, negal horretan, aurrealdean, ikusten ari gara, Sofia Melchor gaztea, oso jokalari gazteak dira, Sofia Melchor izan zen realari arazorik gehien sortu zion jokalaria. Bai, oso indartsua, egia esan oso jokalari azkarra, lehen ikusi dugu Banesaren kontra zer nolako metroak irabazi izkion, gero azkenean Banesak korputza oso ondo jarri du, baina argi ibili behar dira, ez bakarrik Sofia, baizik eta aurrean jokatzen duten jokalariak gehienek baloia dakatenean arriskua sortzen dutela. Nahiadet, berritasuna da, hasierako 11koan Santa Teresan, gola sartu zuen, partidaren ondarrean faltaz, 3 puntuak eman zizkion Santa Teresari, denboraldi hasiera ikusgarria egiten ari da. 4 partida jokatu eta 3 irabazi ditu Extremadurako taldeak, goian dira, Atletiken gandik puntu batera, Atletikek etxeko 2 partidak eroso irabazi ditu, Albaceteren aurrean 2 eta huts, Takuense Igoberria 7 eta huts jipoitu zuen, baina gero estuasunak etxetik kanpo eta talde gehienak ikusten ari gara, estuasunak dituztela zelai gehienetan, Huelban bana egin zuen talde zurigorria, baina Valentziak ere berdinketa egin zuen, eta Valentzia partida guztiak irabazita zegoen joan zen jardunaldi arte, eta gero Betisen etxean, Igoberriaren etxean, azken minutuan Erikak sartutako falta bikain horri esker 3 puntuak eskuratu zituen, baina aurten esan dugu, maila ertain hori asko igo dela, mailan. Bai, eta maila ertain horrek igotzea azkenean sortzen duena da partiduak oso irekiak izatea, batez ere etxean jokatzen duten jokalari edo batez ere talde horiek oso indartsuak erakusten ari dira beraien jokoa. Atletikek iniziatiba bai hartuko du futbol zelai honetan, baina ikusi beharko da Santa Teresan zubietan erakutsitako potentzial hori batez ere defensiboki oso nahi izan zen, ez? Aukera bai izan zituzten, ez zuten sartu, eta ikusten erea, Atletikek baloia daukala, baina Santa Teresako jokalariak oso azkarra dira, ez? Oso ondo antolatuta daukak taldea Juan Carlos Antunezek, hortxe falta Maite Orozi egin diote, zelai erditik aurrera, erasoan da Atletik. Hortxe Iraia, Iturregi kapitaina. Zuzen jokatuko du. Hainbat jokalari area barruan, erremate aukera, eta hortxe, Osta, Atepetik atera dute baloia, hankan geratu zaio aukerako baloia Maite Lizasori, eta hortxe galdu du talde zuri-gorriak lehen gola egiteko aukera, haze abagunea. Bai, aukera oso garbia, oso ondo eman dio, baina azkenean, atezainak ere horretarako dago, egia esan eskuz. Bikaina galditua, Mengui. Osona, oso osona. Normandian jaiotako atezaina, Lyonen aritu da, eta Frantziarekin ere internazionala izandakoa. Iraia Iturregi aterako du kornerra. Itxia, eta erremateaztu gutxigatik Vanessa Ginbertek egin. Horlakoetan oso trebea da Bergararra, 7 gol erdietsi zituen ligan joan zen demoraldian.
Zazpi berak eta 9 Irene Paredesek. Esan behar, Irene Paredes Parisen ari dela, eta Txapeldunen Ligako partidan 3-1 galdu zuten Lillestromen Norvegian, eta berak egin zuen Paristarren gola. Bai, azkenean, Atletiken erakutsi zuen zelako potentziala dakan, bai geldikako jokaldietan, penaltiz ere, aditua zen leno, Atletiken beste jokalari batzuk daude botatzen dituztenak, baina argi dago, erakutzen ari den maila Paris Saint-Germainen, hemen Euskal Herrian erakutsitako maila berdina dela, ez? Argi dago Atletikek jokalari oso ona galdu zuela, eta Paris Saint-Germainek jokalari bikaina lortu zuen. Titularrari da Irene Paredes Paris Saint-Germain taldean, eta txapeldunari buruz ari garelarik, bainako ligako ordezkariek Bartzelonak utz eta 3 irabazi zuen Minsken, 16-etako joanekoan Atletikek berriz Samamesen 2-1 garaitu zuen Fortuna Joring. Itzulerako neurketak datorren astean izango dira. Asteazkenean jokatuko du Danimarkan Joseba Agirreren taldeak. Hortxe falta izango da etxekoen alde, Paralejo aterako du. Baloia area barrura, erremate alegina eta azkenean baloia kanpora atera da. Estrategia jokaldietan kontu handiz ibili behar da, horrelako zelaietan, areta gehiago. Abagunea izan dute Extremadurakoek, eta baloia kanpora atera da, ateko sake Atletikentzat. Joantzen denboraldian, Ibero futbol zelaian zuri-gorriek utz eta 1 irabazi zuten neurketaren azken txanpan. Hortaz, aurrekari hori ikusita, Santa Teresaren liga hasiera ere bai, du neurketa xamurra talde zuri-gorriak. Hortxe erasoan aregina egin dute, baloia alboko marratik kanpora, arrastotik aterako du Maria Neirak. Atzelariak baloia aurrera. Jokaldia luzatu nahi dute Estefania Lima, baloia Sofia Meltxoren gana, ez barkatu Mireiaren gana, eta jokoz kanpo zegoen aurrelaria. Hauek egaletik kanpora, kanpotik barrura askotan egiten dute, erreferentzia argirik ez dago, eta hortaz jokalari bizkorrak indartsuak dira. Zubietan erakutsi zuten, orduan bezala gaur ere zirrikituak itxi eta kontraesan jokatzea da euren xedea. Bai, gainera jakinda ez, alde batetik bi euskal taldeen futbola oso polita dela, oso erakargarria dela, beraien jokoa oso zuzena da, eta Zubietan bezala adibidez Sofia zala erreferentzi bakarra, hemen erreferentzi gehiago dauzkate ez, alde batetik zelaia desberdinelako eta bestetik etxean jokatzen dutelako. Ainhoa Vicente Morazak du baloia erdiko atzelari gaur. Banesarekin jokatu. Vanessa Ginbertek zuzen, aldaratzea. Egunatek baloia eraman nahi zuen, baina Santa Teresako jokalariek dute. Mireiak aurrera, Sofia Meltxorri eman dio, berriro ere Mireia Garziaren gana iritsi da baloia, burutuko jokaldi egin nahi du. Egunateren aurrean, ondo utzi dio Biurrungoak, baina paseare ona izan da, Erne iskin egin dio atezainari. Santa Teresako jokalariak eta txikak egin du erdilariak, jokaldi bikaina. Ondo utzi dio Egunate, baina asmatu du pasea egiterakoan. Mireiak txika bakarrik utzi du Ainhoa Tirapuren aurrean, iskien egin dio atezain nafarrari, eta 10. minutuan etxekoen aurreneko gola iritsi da, txikak erdietsi du. Bai, alde batetik bikaina jokaldia eta bestetik zirrikitu bakarra hori izan. Nik uste hasiera batean Sofiarentzat zala baloia, ez da mugitu eta atzetik etorri eta txika bakarrik. Bikaina ez pasea, definizioa oso ondo atera da Ainhoa, baina azkenean txikak egin duen regatea eta gero barruan sartu 10. minutua. Egia esan azkeneko 2-3 minutuetan Santa Teresa oso ondo jarrita zegoen futbol zelaian, eta azkenean lortutako gola oraingoz Santa Teresaren alde emaitza. Maila handiko jokaldia izan da, batez ere nola eutsi dio, nola berreskuratu duen baloia Mireiak, une egokia itxaron, ezkerrez pasea barrura, neurrikoa, eta bakarrik utzi du txikaren aurrean. Barkatu txika Ainhoa Tirapuren aurrean, eta iskin eginda, hortxe partidako aurreneko gola, 1-0. Albiste honak berriz, Zubietatik datoz. Azkenean, Larraitz,
Realak denboraldiko aurreneko gola 5. jardunaldian egin du, Naikari Garziak 5. minutuan behar zuen, eta hemendik aurrera korapilo askatuko dute. Bai, argi zegoen partida oso polita zeukatela aurrean, ez? Igandean jasandago porrotaren ondoriez. Jokaldi oso politak egin zituzten, joko aldetik ere bikain ibili ziren baloiarekin eta gabe. Agian bigarren zatian, urduritasunak ere sartu egin ziren, baina argi dago Naikari sartutako gol honen ondoren hurrengo golak ere sartu egingo dira eta beraiek ere psikologikoki aldean abaritu dute. Atletik, Badajozen atzetik da markagailuan, baina gogoratu, etxetik kanpo jokatutako azken partidan, Sevillan berdin hasi zela norgehiagoka, zuri-gorriak galtzen, asko sufrituta, azken minutuan garaipena erdiertsi zuten. Minutu asko geratze dira, baina lana ere gogorra du aurretik Joseba Agirreren taldeak. Atzetik jokatzen atera nahi du Atletikek, Vanessa Gimberten bitartez, baina askotan gertatu bezala hasierako minutu hauetan, zuzen jokatzen ari dira Elibarrak baloia are hartzeran Ekaneri ez eman nahi zion, hortzea berriro ere jokalari azkoitiarra gaur hasierako 11koan Baniarekin leian, ondo babestu du Brasilarra baloia, eta Santa Teresarentzat izango da, ateko sakea egingo du Badajozko taldeak. Azkenean Atletik Irune hor goian izan da, Vanessa bilatzen ari da behin da berriz, baloia diagonalean, beraren burua eta bigarren jokaldian abera agertzen diren Nekane Libarra beste aldean. Baina nik uste Atletikek hobeto jokatzen duela baloia hanketan daukanean eta luze jokatuta, gaur ez dakit partido hain itxita dagoenean, emaitza ona lortuko duenez. Ateko sakea, Mengi atezainak, zelai erditik aurrera, buruz luzatu du Estefak, baina Atletikeko jokalari hanketara itzuli da Vanessa Gimbert, bere ondoan Ainhoa Vicente Moraza, erdiko atzelari gaur. Vanessa, egalean Iraiak bidea zabaldu du, zelai erdira Maite Oroz agertu da. Erdigunean hor, Ainhoa Vicente Moraza, aurrera, Lucia Garziarekin jokatu nahi zuen, baina berehala berreskuratu dute baloia etxekoek. Golaren jokaldia egin duen erdilaria, Mireia, baloia galdu Maite Orozek eraman. Nekane, arrastoaren ondoan Eli Ibarra, honek atzera. Eunateri eman dio baloia, Eunate Arraiza, Vanessa, berriro ere zuzen, baina nagusi izan da Mengi atezaina. Zaila da, zelai honetan horrela jokatzea, diot atzetik jokaldiak landuz, aurkariare atzean sartua gola kontuan hartuta are gehiago gola eginda. Minutu asko daude eta patxada erakusi beharko du Atletikek, pazientzia handia. Bai, eta aurreko urtean ere patxada handia erakutsi zuen, ez? Partidu asko oso itxita izan ziren eta azkenean lortu zuten nahi zuten emaitza, ez? Ikusten ere da poliki, Atletik baloia daukanean arriskua ez dula sortzen ari, baina gehiago mugitu behar du. Aurreko jokaldian ezkerretik eskubira sortutako jokaldi baten ondorioz lortu egin dute, ez? Utxunea sortzen. Argi dago Santa Teresa orain emaitza alde daukala oso ondo izten den talde badala eta gehiago erakutsiko du. Orduan, oraindik lehenengo zatiko 30 minutu eta bigarren zati osoa geratzen da. Baina zuk aipatutakoa patxada, baloia izan, mugitu eta lasaitasuna erakutsi ez. Santa Teresak etxeko aurreko 2 partidak igo berrien aurka irabazi ditu, 3-0 Takuense eta Betisen aurrean, gaur ligako txapelduna da Biberon. Etxetik kanpo Bartzelonan 6-0 galdu zuten eta Zubietan partida osoa atzean egonda, defensa lan bikaina egin eta gero partidaren ondarrean falta baliatu eta nahiadeten golarekin 3 puntuak eraman zituzten Badajozera eta 9 dituzte liga hasiera honetan. Maite Orozek baloia atzera. Hortxe da Moraza, Eunate. Barrutik mugimendua Luziak egin du, baina atzera berriro ez dute baloia galdu nahi Joseba Agirreren jokalariek. Ainhoa Vicente Morazak, Gimberti, Vanessa. Zabalean Iraia. Mugimendu gutxi baloiaren aurretik. Ez da zulorik. Maixutasunez berriro ere aurkaria gainditu du Vanessak. Kartela eskatzen ari zaio epaileari. Baina honek bakea eskatu. Falta adirazi bai, baina ez dago txartelarik Santa Teresako jokalariarentzat.
Jokalari dotorea Vanessa Ginbert. Beste behin, aurkaria ederki gainditu du, eta behar bada aurkariari txartela markatu dio epaileak. Hortxe falta zelai erditik Iraiak aterako du. Are hartzera, aldaratzea, Luzia eta Bania baino gehiago, Asturiarrak eraman nahi zuen baloia, Unatek buruz ukitu Eli Barrak erdirak eta luzea egin du luzegia, iritsi da, nola nahi ere Irune murua. Baloia babestu du Maria Neiraren aurrean, hortxe boko marren ondoan, Estefa atzetik etorri da kapitaina Estefania Lima. Talde honetako golegile nagusia 3 erdietsi ditu liga hasiera honetan. Alboko sakea izango da Atletiken alde, Maite Orozek baloia Iraiari utzi dio, kapitainak aterako du. Luze jokatuko du, baloia area barrura bidalita, zelai estua da Bibero, Nekane Diez. Erdirak eta ona Iraiak, area hartzean alegina, areaz kanpotik, egin du jautik eta Mendia atezainaren eskuetara iritsi da hortxe frantziarra, indar gutxi izan du jautik eta horrek. Atetik ez du oraingoz, abagune argirik izan bai bat, Maite Lizasorena, oso nahi izan da, baina handi gutxira gola erdietsi du Santa Teresa. Baina minutu hauetan ikusten dugu, Santa Teresaren defensiboki mugimenduak bikaina dira, ez? Maite oso ondo izten ari dira, baita Maite Oroz eta Nekane erdira sartzen denean, baloi alde batetik bestera mugitzen denean lan bikaina egiten ari da, ez? Egia esan fisikoki azkenean nabaritu ingo dute, baina alde daukate alde batetik emaitza eta bestetik etxean jokatzen dutela, ez? Baina ikusten dugu ez dagoela zirrikiturik, ez? Gainera zelaia nahiko estua da, Atletik ohituta dago Lezaman jokatzea eta Atletikoko taldeak normalean zirrikituak nabaritzen ditu, hartzen ditu etxeko partidotan, ez? Eunatek pasea Luzia Garziari eta hortxe Santa Teresako atzelariek baloia kanpora bidali dute. Ez du orain azken minutuetan Santa Teresa Atletik erasoan da, albotik aterako du Eunatek. Luziarekin jokatu du, pasea ez da ona izan, kontrasoan atera nahi du Santa Teresa, baina ondo Ainhoa Vicente Moraza, baloia aurrera, Luziari eman dio, honek barrura. Nekanek pasatzen utzi, atzetik Maite Lizaso azaldu da. Ondoan Maite Oroz du, uartekoa. Nekane, iskin egin dio txika golegileari, Maite Oroz, Nafarrak jaurti, baina langagainetik kanpora atera da. Sekuentzia luzeagoak lantzen ari da Atletik eta egia da urrunetik egiten ari direla jaurtiketak, ez dira aukera oso argiak, baina neuketaren joera Atletiken aldekoa da, joko aldetik behintzat. Bai, baloia eurek daukate, argi dago Santa Teresa kontraerasoan atera nahi dela, baina baloia daukaten bitartean, baloia gutxi izan eta pase askoko sekuentzia horretan, jokaldi horietan, azkenean lortu ingo dute, ez? Zubietako partidoren antzekoa da, baloia Atletik dauka eta gola oraingoz Santa Teresa egin dute. Etxean jokatuako aurreko 2 partidetan ez du golik hartu Santa Teresak, gaur oraingoz ere Atletik ez da Extremadurakoen atea zulatzeko gai izan. 20. minutua jokoan Bibero futbol zelaian, Santa Teresak bat, Atletik ekuts, txikak egin du gola. Mengi atezainak, besoarekin atera du Bania, ondo estutu dute jokalari brasildarra eta hortxe galdu du baloiaren jabetza Santa Teresak. Atletikek berreskuratu, albotik, arrastotik, Eunatek aterako du, baina baloia zelaitik kanpora atera da, eta hortxe. Eunatek ipiniko du jokoan. Nekanek aurrera, borrokan Bania eta Eli Ibarra, azkenean Santa Teresak eraman du baloia, egaletik sakondu nahi dute etxekoek eta falta erasoan egin du Sofia Meltxorrek. Azkar atera du Atletikek. Vanessa Ginbertek eskuinera, Iraiari. Bitu, nola izten nahi dian, ez? Santa Teresako jokalariek oso argi dakate, ez? Nola jokatu behar duten, falta ia ari hartzean izan eta danak atzeaka, ez? Sofia aurrean sekulako jokalaria eta gainera abiadura handikoarekin beraien zelaian Santa Teresakoek izten nahi dira, bandetan Iraia
tartea dauka Eunatek ere, baina baloia beraien gana iritsi behar da oraindik. Ez da erraza zirrikituak aurkitzea zelai honetan eta aurkari honen aurrean. Lanean diardu Atletikek. Nekanek atzera. Ainhoa Vicente Moraza. Donostiarak bueltardia eman eta babes bila Ainhoa Tirapuren gana jodu. Atezainak Banesari. Banesa Gimbert. Erdilari joan zen denboraldian, aurten erdiko atzelariari da. Moraza. Eunate. Buruzburuko jokaldia egin nahi zuen Baniaren aurrean, ondo utzi dio Brasilarrak, eta hortxe langile borrokalari Mireia. Golaren jokaldia egin duen erdilaria. Mika Bania eta Eunateren artean, azkenean kontu eske epailea Brasilarraren gana, lasai egoteko leku hartuko du eta arrastotik Eunate Arraizak aterako du. Ez du aukera argi ikusten, orain Urbilenarekin jokatu du Luziarekin. Pasea Eliren gana zijoan, baina ez du baloia harrapatzerik izan. Atzean Ainhoa Vicente Moraza behetik jokatu du Maite Orozekin. Kontrasoan azkar bizi atera nahi du Santa Teresak, pasea luzegia izan da. Atzean da berriro Atletik eta goian estutuko du Santa Teresak Sofia Meltxorren bitartez. Hortxe eskolasunak atzetik jokatzen ateratzeko. Morazak atzera, Ainhoa Tirapuri. Maite Lizaso ere ondoan da, baina baloia azkenean Banesa Gimberti eman dio atezainak. Ondoan du Maite Oroz. Pase, gora iritsi nahi du Atletikek. Maite Lizaso, Elibarra, Maite berriro ere. Beste aldean, Banesa. Baina ikusi, zein ondo kokatuta dagoen etxeko taldea, ez du zulorik aurkitzen Joseba Agirreren taldeak. Maite Oroz, aurrera, buruz ondo jokatu du Elibarrak, Luzia zen jomuga, eta hortxe leia Atletiken ezker eraso esparru gune horretan, azkar atera du albotik Eunatek, Luziarekin jokatu, luzegia izan da pasea hor, baloia babestu nahi izan du erasoko jokalaria, baina baloia etxekoek bereskuratu dute. Ez du presarik Mengi atezainak. Ikusten ari gara liga hasiera honetan, talde bat oso nagusi dela, Bartzelona. Partida guztiak irabazi, ez du golik hartu oraindik. Valentziare indartsu zebilen, baina Huelban 2 puntu utzi zituen. Cristian del Tororen taldeak, eta Atletico Madrilek ere liga hasieran, Zaragozan, erdinketa bat eta beste 2 puntu bide bazterrean utzi zituen. Bartzelonak hankazartze edo huts horiek ez ditu barkatuko, aurten. Ez. Gainera ikusten dugu, ez. Iaz Atletik adibidez oso ondo hasi zan. Lesioak lesio, baina ikusten genuen Atletik oso talde indartsua zala, bai etxean eta bai kanpo, ez. Aurten ikusten egia, zuzak ipatutako bezala, Bartzelona adibidez paper hori bai hartu duela eta hor badaude 3-4 talde, Atletik, Atletico Madrid, Valentzia kasu ere, hortxe dabiltzala, baina argi dago poliki puntuak galtze horretan, Barça maila hondiko jokalariak fitxatu ditu aurten ere, eta ikusten ari da zertara doazen, ez? Eta horlako zelaietan partidak irabazten ari da Atletik, liga hasiera hontan Atletico Madrid eta Valentzia bera ez bezala. Nahikoa da partida bat berdintzea, 2 puntuko aldea eta Atletikek lanak izango ditu gaur hemen irabazteko. Levante ere ondo hasi da, joan zen denboraldian ez bezala, eta Joseba Agirrek lehengoan, ostiralean izan zuen. Talde horien artean puntuak elkarri kenduko dizkiotela, eta oraingoz Bartzelona badirudi gupidagabe ari dela eta nagusi liga hasiera honetan. Bai, eta ez dezagun ahaztu ere, ez? Bai Barça eta bai Atletik Championsa jokatzeko aukera daukatela, 2 partidak oso politak dira, oso atseginak eta bueno, azkenean ligako partidak asko dituzu, Championsekoak gutxi. Horretan ere, jokalariak ere pentsatzen hasita egongo dira, ez da berdina Championseko partido bat galtzea edo ligakoa ez. Indarrak ere,
neurtu behar dituzu, jakin behar dezu non zauden jokatzen, noiz ez, adibidez Ainoak Morazak Atre Championseko partida azkeneko minutuan aldaketa eskatuzun, fisikoki ezin zuelako gehiago eta torren asteazkenan beste partidua dakazu, ez? Horretan neurtu beharko dute bai joko aldetik eta bai gihar aldetik. Beste dimentsioa da, exigentzia aldetik, esfortzu aldetik, 3 egunean behin jokatzea, horretara ere ohitu behar dute, eta emozionalki, fisikoki, desgaste handia da. Lehengoan San Mamesen partida handia egin zuen Atletikek, eta handik 3 egunera horrelako partida bat jokatzea ez da erraza. Hori eramaten denboraldi osoan. Ikusiko dugu, Txapeldunen Ligan oraino heltzen diren zurigorriak, baina lehengo eguneko nekea eta desgaste ez bakarrik fisikoa, emozionala eta datorren asteko bidaiak eta hori guztia pilatu egiten da, eta hori eramaten jakin behar da. Horretarako plantilla zabala behar da, minutuak banatu behar dira, eta horretan ari da Joseba Agirre. Bai, azkenean zuk aipatu dezunkako bat oso garrantzi handia izango du, ez? Eta da emozionala. Ez da berdina Santa Teresan jokatzea 150 pertsonen aurrean edo Championsat non eta San Mamesen 9.000 pertsonen aurrean, ez? Oso desberdina da, jakin behar dezu. Partidu hauetan normalean Atletikek eramaten du iniziatiba eta Championseko partidan ez dauka beti baloia behaiek, defensiboki lan handia egin behar dute, gehiago egin behar dezu korrika baloiari gabe eta hori argi dago fisikoki ere asko nekatzen dula. Datorren asteazkenean hemendik 3 egunetara Danimarkara joan behar dira, gainera gazkin hartu behar dezu. Bihar bertan egingo dute bidaia. Orduan, klaro, hankak ere ez dira oso ondo egongo eta bueno, emozionalki ere hori ere bermatu dezakezu, baina ez da berdina. Ligako partidu bat jokatzea astebururo jokatzen dezuna edo bitan edo lautan jokatu behar dezun partidu baten aurrean nola eragina daukan, ez? Lanean ari dira zurigorriak atzetik. Unatek baloia beste aldera bidali du. Banesaren hanketan da. Banesa Ginbert. Burua altxa, ez du pase egiteko aukerarik ikusi. Eta ondora bidali du baloia. Ainoa Vicente Moraza, Donostiarrak zuzen jokatu du. Lucia García kukitu. Maite Lizaso. Zarauztarrak egalera bidali du baloia. Iraia. Ondoan Maite Oroz. Buelta osoa eman du Uartekoak. Burua jaso eta honek ere ez du pasebiderik aurkitu. Azkenean berriro ez zuzen jokatu dute Joseba Agirreren jokalariek. Hortxe jaunda jabe Mengui atezaina. Maite Lizasoren partida astapeneko aukera hori kenduta, ez du asunik pasa Normandiako atezainak. Zelai erdian, Nekanek Maite Orozi eman izion baloia, Santa Teresakoek eraman, Elibarrak ukitu, nahasia orain jokoa, hortxe borroka zelai erdian, eta eskatzen ari dira, Parralejori egindakoa, aurrera bidali du, eta jokoz kanpoko adirazi du eparia. Iaz ikusten genuen Atletiken jokalariak asko mugitzen zirela eta mugimendu horren ondorioz paseak sortzen ziren, baloia iristen zen. Gaurkoan seguruenik nekatuta daudelako edo neke horretan, nabaritzen hasiko direlako, baina ez daude oso aktibak, ez? Baloia iristen denean bai egiten dituzten mugimendua, baina baloiari gabeko mugimendu horretan, utxuneak sortzeko tarte horretan oso geldi daude, ez? Egia esan Irune asko mugitzen ari da hor aurrean, baina falta dute, ez? Banesa Ginberrek beren posizioa atzeratu egin du, Lizaso dago Banesaren posizio horretan, baina Maite eta Nekaneren arteko mugimendu horiek ez nik uste nabaritzen ari direla, beraien jokoa ez dela oso erosoa, ez? Deseroso lehen zati honetan Joseba Agirreren taldea, beste alegin bat egin dute erasoan, ez da Lucia García iritsi baloi horretara, abantaila osoan Mengui atezainak, Estefania Lima, Estefa, Santa Teresako kapitaina, falta egin dio Unatek. Hortxe da lurrean, Badajozko jokalaria, bertako futbolari asko ditu, baina lehengoan ere aipatu genuen zubietan. Atzerritarrak fitxatu dituzte. Aste honetan beste brasildar bat, atzealderako, 9 zenbakiarekin ere, hortxe ikusten ari gara Bania, eta japoniar bat ere bai, lehengo astean debuta egin zuen. Bai, aurten Itomi. Aurten bankilloan dago, baina ikusi genuen, jokalari oso trebia dela baloiarekin,
Egia esan Estefa asko ematen dio Santa Teresako taldeari, ez, bizkarrez oso jokalari horna da, oso ondo babesten du baloia, Sofia aurrean ere badaukagu, aurrelari lanetan baloiarekin eta baloiaren gabe zer nolako lan egiten duen, eta bueno, hortxe defentsibokin nik uste oso ondo lantzen edo landutako jokalariak direla, talde orokorrean oso ondo dago, iaz ere paper bikaina jokatu zuen, eta horten ikusten egia ez, handien aurka zer nolako papera egiten ari diren. Zubietako partidan nabarmendu genuen eta gaur ere aipatu beharra daukagu. Santa Teresaren atzealdean Atletikeko jokalari ohi bat ari da, partida bikaina jokatu zuen Realaren aurka Maili Torrek, Donostiarra bera, Atletikekin liga irabazitakoa, 13 partida jokatu zituen, bat titular gisa gol bat egin da gainera joatzen denboraldian, eta berak ere parte hartu zuen denboraldi handi horretan, lehengoan oso ondo ikusi genuen. Bai, defentsiboki lan handia egin zuen Santa Teresako taldeak eta Maili lan horretan bikain ibili izan, ez? Naikari bezalako jokalaria aurrera eta datzera ibiltzen dana oso ondo babestuta egon zan, naiz eta aukerak izan, defentsiboki lan bikaina egin zuten eta emaitza azkenean, nabaritu zen, ez? Utxeta batekoa Badajozera bueltatu zala. Santa Teresak badu beste euskaldun bat, Arrigorriakoa, Ainize Barea aurrelaria, Peke, golegilea, min hartu zuen bigarren itzulian lotailuak hautsi eta osatze lanetan aurki itzuliko da berriro ere berdegunera, albiste ona izango da hori. Atletik da erasoan, Elibarrak du baloia, Nekaneri eman aizion, Baniak eraman, Estefa, Arrisko aurrundu du kapitainak. Hortxe, espazio gehiena Atletiken aldekoa da, Santa Teresaren zelaian jokatzen ari da norgehiagoka, baina ikusi dugu partidaren hastapenean eta ikusi genuen Zubietan ere bai, kontrasoan talde hau arriskutsua dela, aspaldi ez du Ainhoa Tirapurenari inguruan ikusi, baina ez dio zirrikiturik ikusten talde zurigorriari Atletiki. Erasoan atera nahi du etxeko taldeak. Horrela ez dago faltari, Haserre Santa Teresako jokalaria, Sofia Melchor, eskuin egalean Maite Oroz. Nafarrak barrura Maite Lizasori eman dio baloia. Hortik aurrera arazoak. Eunate. Ainhoa Vicente Moraza. Vanessa Gimbert. Zeraian ondo paratuta dago Extremadurako taldea. Aurrera jo nahi zuen Maria Neirak. Atletikek baloia berreskuratu, baina berreskuratu orduko galdu egin dute Josep Agirreren jokalariek. 10 minutu geratzen dira, lehen zati amaitzeko Bibero futbol zelaian, bat eta huts, Santa Teresa nagusi. Freskotasuna falta du Atletikek, ez? Eta oso normala da, bi partido lau egunetan jokatuta, gero bidai bat, gainera Nora eta Badajozera, bidai luzenetariko bat da, Bilbotik area, eta azkenean nabaritzen zaie, ez? Championsako partiduan lan izugarria handia egin zuten, eta asteburu honetan, partida gainera zaila, aurkari gogorra, indartsua, eta oso ondo landutako taldea dela. Hortxe Nahiadet, Zubietan gola egin zuen jokalaria, falta berak atera du, Maite Orozek eraman, Nahiadetek falta nabarmena eta txartel horia, partidako aurrenekoa, Santa Teresako erasoko erdilariak ikusi. Falta egin behartzu, oso ondo zikoan Maite, baina azkenean aipatutakoa, ez? Badirudi freskotasun bakarra daukana Marta dala, txartela oso ondo erakutsitakoa eta ikusi beharko da. Hemendikan aurreran badoa lehenengo zatia, 36. minutua jajunda, gutxi falta da eta psikologikoki eta burua launa handia egin behar du, ez? Aipatu duzu txapeldunikako partida, neuketa handia jokatu zen Atletikek bikaina. Bai, oso na. Oso na, ez? Gainera ez da bakarrik emaitzaren aldetik, bi eta batekoa, hobeagoa izan zitekeen ere, baina egia esan erakutsi zuten joko aldetik oso ondo dominatzen dituztela faseak, lehenengo zatia bikaina egin zuten eta bana egin ondoren burua berriz ere altxatu, berriz ere jokatu eta gol aldetik ere bikainak izan ziren dira. Aurreneko gola egin zuen jokalaria Julema Korrez, denboraldi hasiera egiten ari den 5 ligan, Txapeldun ligako aurrenekoa, lehen zati paregabe egin zuen, gola ez ezik, taldekidei bidea zabaltzen,
gaur aukian da. Aurrealdean, Luzia, iruditan ikusten abizareten jokalaria, Nekanea aurreneko titular aurtengo denboraldian, eta Irune Muru ari dira. Falta egin du Luziak, Bania Martinsen aurrean, eta nabarmena izan da, eta hortxe erasoan jarraitzeko aukera galdu dute zurigorriek. Fragmentu handiko jokalaria da hau. Aspaldi Levanten ibilitakoa. Marta Paralejo katerako du falta. Luze atera ere. Maite Lizasok buruz ukitu du. Txikak aurrera. Mireia Garziaren ganazikoan baloia, baina pasea luzegia izan da. Albotik aterako du Atletikek, baina estuasunak dagoeneko goian estutuko baitu Santa Teresak. Hortxe da Txika besteak beste. Baloia aurrera, Maitek. Irune Murua, zehai erdiraino jetxi da. Inoa Vicente Moraza. Arrastoaren ondoan Eunate. Biurrungoak aurrera bidali nahi zuen, baina hortxe Estefa aurkitu du erdibidean. Esango nuke talde honetako jokalari garrantzitsuena bera dela. Bai, argi. Estrategiko. Bai, dudarik gabe ez. Askotan aipatzen dugu baloiarekin zer nolako lanak egiten dituen, batak besteak golak zenbat sartzen dituen edo paseak ez. Baina ikusten ez den lan hori iazko euskal taldetan adibidez Ane Mugarza, Vanessa Jinber edo Txini Realean ez. Jokalari horiek eusten dute taldea azkenean eta askotan beraiei esker sortzen dituzte aukerak, sortzen dituzte hutsuneak eta baloiarik gabeko lan horretan oso gutxitan aipatzen ditugu jokalari hauek ez. Hortxe zortzi zenbakiarekin Estefania Lima, talde honetako kapitaina. Inoa Tirapuk luze. Deseroso Atletik, orain lekua ederki hartu du erasoan Santa Teresa. Bigarren golaren bila etxeko taldea. Sofia Melchor. Ezin Maite Lizaso gainditu ondo Zarauztarra. Honek atzera Maite Orozi eman dio baloia. Luzia. Eli Ibarra. Eta hortxek klasiko baten gola Laraitz. Charlin Corral. Bai. Ontzen demoraldian iritsi zen Levantera. Demoraldi aparta, batez ere amaiera bikaina. Kosta egin zaio, demoraldi hasieran golak egitea, baina bere taldea oso ondo ari da, Levante. Oso ondo, ez? Eta ia zuk aipatutakoa, ez? Berari esker Levante bukatu zuen tokian. Golegile oso indartsua da, zer nolako jokaldiak egiten ditun, ze azkarra dan jokalari hori, eta nola bukatzen ditun jokaldi guztiak, ez? Ikusi dugu orain gola sartu dula eta mendikan aurrera gehiago torriko dira, seguru. Levantek laugarren tokian amaitu zuen, joan zen demoraldia. Azken unean Realari aurre hartuta. Hortxe Vanessa Jinberte du baloia. Ez du pasa egiteko aukerak ikusten. Apurka aurrera doa. Lekua ere eman dio horretarako Santa Teresa, baina hortik aurrera lerroak ondo uztatuta ditu etxeko taldeak. Ba, eta Vanessa eski dago, ez? Azkenean aurrean mugimenduak ez baldin badaude oso zaila da hutsuneak ikustea eta baloia pasatzea. Vanessak daukanean baloia normalean utzi egiten diote aurrera kajuten eta oso nubizten dituzte bideak Santa Tereseko jokalariak. Erasoan falta Eunateri adierazi dio epaileak. Baniarekin leian. Partida ona egiten ari da brasilarra. Eta ez da erresa, ez? Eunatiko bezalako jokalaria istea eta zer nolako abiadura daukan, ez? Meritu handiko jokalaria Bani. Eunaterena ere ikaragarria lehengo egunean erdiko atzelariak lesionatu egin ziren, lehenengo Garazi, gero Ainhoa Vicente Nekearen ondorioz zelaia utzi behar izan zuen Donostiarrak, eta zentral moduan amaitu zuen Eunate. Bai, argi dago nik uste Atletikeko jokalari hoberena momentu honetan forma aldetik demagun Eunate dela, ez? Zer nolako partida jokatu zituen aurre denboraldian, Realaren kontrako partida horretan adibidez. Eta ze golak. Eta ze golak egia da. Eta ikusten egia, ez? Iraia eta Eunate Ainhoarekin batera, porterarekin batera, badirudi forma handian daudela momentu honetan. Erasoan, Zurigorriak Atletik. Irune Muruak baloia atzera. Ainhoa Tirapuk areatik atera behar izan du. Zuzen luze jokatu. Maite Lizaso, barruan da Eli Ibarra. Atzera. Ainhoa Vicente Morazari eman dio baloia. Eunate. Ezin Estefa gainditu. Atzera.
Moraza, Vanessa, egalean erasoan Iraia ikusi. Bai, oso zabali dago Atletik momentu honetan. Maite oso atzean sartzen da, Vanesaren posizioa zan horretan, eta Unate eta Iraiak zabaltzen duten ahalik eta gehiena lateralak beraiekin egoteko eta hor utxunea sortzeko kontua da. Santa Teresa nik uste oso ondo ikasita dakala lekzioa Atletiken kontrako beste partiduetan eta ikusten nahi da zailtasun handiak dituztela, ez, Atletikeko jokalariak. Demoraldi hasiera bikaina egiten ari dira Extremadurakoak. Gaur, sasoiko 4. garaipena dute helburu. 5. jardunaldia da jokoan, lehen mailan. Reala ere lanean da Zubietan 1-0 irabazten ari zaio talde txuri-urdina Rayo Vallecanori. Azken tokian den taldeari. Hori ere bitxia Rayo Vallecano azken tokian ikustea. Bai, baina argi dagona da azkeneko 2 urteetan Rayok berakada nabarmena egin dula, orain dela 5-6 urteko Rayo ez da, egia da ekonomikoki ere baldintzak desberdinak direla, baina aurten Iberdrolako patrozinatzailea sartu indela eta dirua nik uste talde guztiek daukatela, gehiago edo gutxiago, baina aurten sufritu ingo dute Rayoko jokalariek. Rayo bezala, espainolek ere beraldia du azken 2 urte hauetan, eta hortxe ikusi dugu, aukera Atletikek izan du. Aspaldiko aukerarik onena. Hortik kornerra sortu da, eta kornerra Iraia Iturregi kapitainak aterako du. Beste aukera Atletikek. Orain itxi xamarra, eta osta baloia kanpora Paralejok bidali du. Geldikako jokaldietan Atletik oso nabarmendu egin zan iaz, eta aurten kosta egiten ari zaie, ikusiko dugu. Iaz orte bitin batekin lehenengo zatian berdinketa lortzen duten. Iraiak beste behin atera, ez du Mengi atezaina falta egin diote. Hortxe indartsu sartu da Atletikeko jokalaria, area txikian falta Vanessa Ginbertek Mengi atezainari. Minutu bat, besterik ez lehen zati amaitzeko biberon, 1-0 Santa Teresa nagusi. Atletik nahi eta ezinari da erasoan. Maite Lizaso gukitu du, hortxe Nekane. Oia erdi aldera bidali, ez da Maite Oroz iritsi. Erne, eraso aleginan baita etxeko taldea, Nahiadet. Ondo babestu du baloia Vanesak. Maila handia erakutsiz beste behin. Maite Oroz. Atzera. Iraia. Ainhoa Vicente Moraza. Donostiarrak zabalean Unate aurkitu du. Unate Arraizak luze jokatu, are hartzera. Ez dut elkarondo konpondu. Ez dira moldatu. Erdiko atzelaria eta hortxe adierazgarria Emerlin Mengi atezainak hitz egiteko bere azen baloia hortxe zebilen Irune murua. Bai, horretan gaina oso argi dago, ez? Atezainak ondo eginda edo gaizki eginda eskatzen duenean fiatu behartzea, utzi atezaina ze guztiarekin aterako. Vanessa Ginbert. Baloia aurrera, kontrola Luziak, Eli Ibarra, barrutik Irune muruarekin jokatu nahi zuen, ezin izan du Barakaldokoak baloia harrapatu, eta Emili Mengiren gana iritsi da beste behin. Segurtasun handia ematen du atezain honek. Antza handikoa, oso segurua, eskarmentua badu, eta nola nahi Frantziako selekzioan aritu. Ez gaina tempoak oso ondo neurtze ditu, baloia dakanean, ez dakanean, eta ikusi genuen aurreko asteburuan emandako partidan zer nolako atezaina dan, eta Maiteri atera dion eskuarekin ere, ikusi da maila handiko atezaina dakagula. Horren bestez, amaitu dira aurreneko 45 minutuak libero futbol zelaian, bada jotzen, Santa Teresa 1-0 irabazten ari zaio Atletiki, ez dakit ustekabekoa den, baina denboraldi hasiera ikusita eta talde honen nola jokatzen duen, aukerak ondo baliatzen ditu, defensan bikain aritzen da, Zubietan erakutsi zuen, gola gainera ederra izan da alde horretatik. Bai, ederra gainera oso ondo neurtu indu, Mireiak jokaldi oso polita egin du, Sofiarentzat sanako baloia azkenean txika oso ondo mugimendu horrekin hartu indu,
Ainoa saiestu eta gola, ez? Azkenean ikusi dugu lehenengo zati honetan baloia daukan taldeak ez duela emaitza positiboa lortu. Hortxe, Santa Teresako jokalarien poza, txikak egin du bat eta utzekoa orain arteko gol bakarra, baina oso luzea da, 45 minutu geratzen dira, Atletikek lana gogotik egin beharko du, hortxe da erronka, markagailua iraultzea. Ez du lan xamurra izango Joseba Agirreren taldeak, bigarren zati honetan, gu orduantxe itzuliko gara, ordura arte konexioa Bilbora itzuliko dugu. Eguerdion berriro ere, hortxe biberoko armailak, Santa Teresako jokalariak orain arte garaile dira, Atletiken aurrean, ikusiko dugu aldaketarik badagoen bigarren zati honetarako, Santa Teresan ez du ematen, eta Atletikeko zurigorriek zerbait beharko dute, batez ere sakontasun gehiago izateko, jokoari beste puntu bat edo dinamika bat emateko, ez duelako zirrikiturik aurkitu Joseba Agirreren taldeak lehen zati osoan, horretan lan trinkoa oso ona egiten ari da Santa Teresa, ikusi genuen zubietan. Defensiboki talde sendoa da. Bai, talde sendoa, badakite zer egin behar duten. Nik uste jokalari guztiak talde lanean indartsu behar dute eta Atletik beste zeo zer behar du. Beste buelta bat eman behar dio, ia zer hitz egin dute aldagelan, baina bigarren zatiari beste patxada batekin atera behar dira bigarren zati honetan eta ikusiko dugu. Nola juten dan eta ia 3 puntuak etxera ekarri ditzazketen. Ikusi dugu Oiartzunek galdu egin zuen etxean 2 eta 3, joantzen hastekoaren kontra, galtzen hasi zen nola gainera, 3 eta 2 utzi genuen partia eta gero luzapenean azken jokaldian 3 amaitu zuten Oiartzuarrek, atzo berriz irabazten hasi, igo berri baten aurkari zuzena eta lastima, nola ies egin zion garaipenak talde gipuzkoarrari. Bai, ze iaz erakutsi zuten etxean talde oso indartsua zala, kanpoan kosta egin zitzaion puntu baten bat lortzea, baina etxean egia esan joko aldetik ikusgarria izan zen, lortutako emaitzak hasieratik. Eta bueno, bigarren denboraldi honetan gauzak gehiago kostatzen ari dira, iazko edo aurreko asteko emaitzari izugarrizko meritoriozko puntu bat lortu zuten eta asteburu honetan kostata naiz eta irabazi lehenengo zatian, gero bat eta hirukoarekin kosta egin zitzaion buelta ematea, Marinak sartutako gol ikusgarriari ezin buelta eman eta puntuak beti saldera joan ziren. Golak egiten ari da, hori bai. Bai, iazkoarekin alderatuta golak bai, baina gol gehiegi sartzen nahi dira, ez? Defensiboki iazko lan bikainari, etekina aurten ez diete eman eta gol gehiegi jasaten ari dira. Sendotasuna berreskuratu behar dute Oiartzuarrek eta Reala beste euskal taldea berriz irabazten ari da. Oraintxe hasi da bigarren zatia zubietan ere, bat eta huts Rayo Vallecanoren aurka. Naikari Garziak egin du Realaren denboraldiko aurreneko gola. Hortxe erasoan etxeko taldea, ez du Atletik, Estefania Limak eramandu baloia Estefa, kapitainak, hartzean erori eginda, ez gertatu, baina ez du hartu aurreneko erasoaldian, Santa Teresak indartsu hasi da. Bigarren zati hau, etxeko taldea, beste behin erasoan txika golegileak du baloia. Ezkerrez egin du jaurtiketa eta ez du Ainhoa Tirapu gukitu, baina azkenean kanpora atera da baloia. Atletikek ipiniko du jokoan. Ainhoa Tirapuk atera du. Ezkerraldean Ainhoa Vicente Moraza, bere ondoan Vanessa Ginbert, aurretik Maite Lizaso. Jokoa egalera zabaldu, eskuinaldean Iraiak zuzenean baloia area barrura bidali du, eutxe egingo dio Santa Teresak, ez da atera, eta aurrera, berriro ere erasoan ateratzeko aleginean, Juan Carlos Antunezen taldea, baina berehala iritsi zaie baloia Atletikeko jokalari berriro ere. Ainhoa Vicente Moraza, Donostiarra zelai erdian da, galdu egin du txikak aurrera, baina abantaila osoan Maite
Lizasok izan du Sofia Melchor zuen aurrean. Nekanek buruz ukitu du. Baloia aurrera Magi Torrek. Gauza bera egin du buruz, Lizasok. Ezin irizpidea ipini jokoari sekuentzia honetan, talde zurigorriak azkenean baloia Maite Orozek jetxi du. Eutxe egin diote Uartekoari, falta. Naiadetek egin dio. Nekanek atera du. Maite Lizaso. Ezkerretik Eunateren laguntza zuen, baina bidea berehala itxi diote Arraizakoari. Atzera, Moraza. Lucia. Eta nagusi Bania Martins. Jokalari Brasilarra. Baina baloia kanpora atera da eta Atletikek jarraituko du baloi jabetzarekin. Arrastotik Eunatek aterako du. Lucia ukitu. Eunate, Erika, eta hortxe aldaketa badago. Ikusi dugu, aurreneko Atletikek egin du, Erika Elibarraren ordez, okerrez banago. Bai, beste guztiak zelaian daude, Elibarran ikuste aldagelan geratu dela, eta lehenengo zatia pixkaz kaskarra egian, nabaritzen zaioia urteak pasala, oainik ez dakala leheno zeukan txispa, iazko lesioa ere, denboraldia erdia baino gehiago pasatzun jokatu gabe, eta guain ia Erikak beste puntxo bat ematen dion partiduari, eta mugimenduekin eta baloia gabe ia gutxinak sortzen dituen, eta horrekin batera aukera. Erikak garaitzeko gola erdiesi zuen azken minutuan beti zen zelaian, eta haze jokaldia, bigarren golean. Bai, egia esan Txapeldunen liga. Oso jokaldi politak egin zituzten, eta argi dago baloia daukatenean jokalari maila handiko jokalaria ditugula. Bai teknikoki eta bai taktikoki ikusi genuen, Erikaren beste fazeta batean Betisen kontrako falta horretan oso ondo eman zion, aurreko asteburuan Naiadetek ere zubietan egin zion bezala, eta argi dago emakume futbolan ere teknika handiko jokalariak ditugu. Maite Orozi baloia eman zion, bigarren gola lortzeko Fortuna Jorrinen aurka, baloia ostuzun Erikak, nola gainditu zuen aurkaria kontrasoa bideratu, eta goi mailako jokalaria urteek aurrera ginala, goitik zertxo bai jetxida eta hortxe partida guztietan bere maisutasuna erakusten du zelai erdian. Bai, jakin izan du ez, hasiera batean, gazteak diren jokalari hauek teknikoki oso onak direnak, abiadura handia daukate eta urteak pasala, beste momentu batzuetan ez bezala gauza batzuk irabazten dituzu, beste batzuk galdu, eta Erika jokalari hori izan da ez, jakin izan du galtzen izan ditun zenbait fazetak, beste batzuekin irabazten ditu ez. Mengi atezainak luze jodu. Buruz, Maite Lizasok ukitu, hortxe jauzi egin du Nekane Dieze, baina falta egin dio Txikari. Santa Teresako gola sartu duen jokalariari. Zelai erditik aurrera, hortxe Santa Teresaren altia ikusten ari gara, eta arezkien aipatu dizugun Japoniarari hor dago, ezker aldean. Itomi, zubietan egin zuen debuta. Beste brasildar bat ere iritsi da aste honetan, baina gaur ez du jokatzeko aukerarik Juan Carlos Antunezen taldean. Falta Paralejo katerako du, Marta Paralejo. Maria Barrura, eta behatz puntekin Ainhoa Tirapu kukitu duela esan du epaileak. Ez dago konforme ilindarra, baina kornerra izango da Extremadurako taldearen alde. Ez dut uste ukitu duenik. Ez dut uste ukitu duenik. Arrazoi zuen. Hori da, arrazoi zuen. Naiadetek aterako du kornerra. Zubietan gola egin zuen jokalariak. Erne kornerra. Bigarren zutuinetik aurrera, Maite Lizasok ukitu du, Estefania Limanen iritsi. Erdirak eta kapitainan Naiadet, eta hortxe burukada gurutzatua gutxigatik kanpora atera da baloia. Geldikako jokaldian aukera argia izan du Santa Teresa. Bai, atzetik etorrita Irunek ez du ikusi, Naiadet gainera justo kornerrean zegoen, eta beste aukera garbi bat, ez? Argi dago, naiz eta atzean geratu Santa Teresako jokalariak, aukera daukatenean aurrera joten dutela. Esango nuke, bigarren zati honetan,
ausartago edo bintzat urras bat aurrera egin dutela erasoan. Bai, lehenengo minutuetan bai, ez, partidu hasi aurretik edo hasita zegoela lehenengo zatian Santa Teresakoak oso atzean zeuden eta bigarren zati honetan nik uste gehiago ireki dela, Atletik gola sartu behar du, zerbait lortzeko eta hortxe aukerak izango ditugu. Maite Oroz, Eunate, Nafarrak erdiratu eta ondo seguru Emili Mengui, Normandiako atezaina. Ez du presarik eta luze joko du. Enatek buruz ukitu eta falta zelai erdian nahiadeti adirazi dio epaileak. Erika Vázquez azkar atera du. Maite Orozi eman dio baloia. Hortxe da Uartekoa. Eta balean Iraia, kapitainak atzera. Vanessa. Ezkerrean Ainhoa Vicente Moraza, Donostiarrak are hartzera bidali du baloia eta hortxe kontraso antolatzeko aukera izango du Santa Teresak, zuzen aurlariaren ganazikoan baloia, baina bakarri zegoen abantaila osoa Atletikeko atzelariek. Ainhoa Tirapuren gana iritsi da baloia, Vanessa atera. Hortxe Levanteren zelaian ganako erdietsi du Albacetek. Bigarren zatian dira partida guzti hauek. Ere jokatzen ari da zubietan, bat eta huts irabazten ari zaio Rayo Vallecanori. Vanessa Gimbert. Ondo handu Nekane Diez, Erne min hartu du Barakaldoko aurrelariak. Hortxe bere ala zutituko da. Bederatzi hilabete eman ditu zelaitatikat Gabonetan Euskal Selekzioarekin belaunean min hartu eta gero. Aitortu bertzai egindako lana, bederatzi hilabete hauetan berriro ere bere onera itzultzeko itzuli da, bera bezala beste hainbat jokalari, hainbat eta hainbat ere min hartuta daude, eta horretan berriro itzultzeko lanetan. Bai, azkenean, lesio larri hoietan lan asko egin behar dezu, zuk individualki, laguntza asko daukate Atletiko jokalariak, beste batzuk agian ez daukate besteko laguntza, mediko asko dituztelako, fisio asko dituztelako, eta azkenean egunero lan egin behar dezu osatu arte eta gainera ondo osatuta, ez? Lesio honekin ezintzea bueltatu edozein modutan, hilabete asko dira eta buruak eragin handia dauka. Itzuli da Nekane eta hortxe Atletiken aurrealdean baloia atzean du talde zurigorriak. Ainhoa Vicente Morazak Vanessa Gimberti eman dio. Hortxe argitasunik ez dago, zirrikiturik ezean, mugimendu gutxi ere, baloiaren aurretik Erika Vázquez, zabalean Eunate, ondo hartu dio neurria Atletiki Santa Teresak. Vanessa, azkenean zuzen jokatzera baki du Bergarakoak, baloiarea barrura, Baniak buruz atera du, Estefania Lima, kapitaina, Estefa, patxada handia erakutsi du hor, Eunateren aurrean, baloia kanpora, denbora urratuko dute Extremadurakoek, ez du presarik, etxeko taldeak. Bania Martinsek atera du. Hegaletik sakondu nahi du Juan Carlos Antunezen taldeak, baina Atletikek bereskuratu du baloia, Maite Oroz. Kuartekoak, ezker aldera Erika Vázquez eman dio. Bidea zabaldu nahi zion Eunate, baina hor bi aurkari zituen, hor behin eta berriro trabatu egiten da talde zurigorria. Lizaso berriro ere, erdian Maite Oroz, eskuinean Iraia, kapitainaren gana doa baloia, baina ikusi, laguntzak ere oso onak dira Santa Teresan, ez du desorekarik sortzen, biderik aurkitzen Joseba Agirreren taldeak. Ainhoa Vicente Moraza behetik, pase zuzena, Lucia Garziaren gana zijoan, Ekaneren gana, bai Lucia zen, markatu. Hortxe atzean Vanessa Gimbert, Sofia Melchorrekin borrokan, baina ondo Maite Lizasoren laguntza, Sofia Melchorren aurrean, indartsua bizia da, Sofia, gainditu hasiera batean Vanessa, baina gero
Telizazo iritsi da laguntzera. Onik atera da Atletik jokaldi horretan. Moraza. Ikusi keinua. Ez du pase egiteko aukerari argi ikusi. Nekane. Oztopo handiak ditu Atletikek aurrera egiteko. Moraza. Vanessa. Irune Murua. Aurrelaria zelare dinaino jitsi da. Zuzen, Nekaneri eman dio baloia. Eta hortxe bariori gabe utzi du epailea jokaldia, baloia. Santa Teresak berreskuratu du. Irudietan Lucia García. Demoraldi hasiera polita. Falta irazi dio Nekaneri. Epailea. Golak ere egin ditu Oviedo Modernotik fitxatutako jokalaria. Maite Orozek atzera. Iraia. Maite Oroz, zelai erditik aurrera ederki gainditu du. Aurkaria, bigarrena ere bai. Maili Torre kasu honetan, baina azkenean jokalari asko daude horretan. Maria Neirak barkatu baloia kanpora bidali du. Berotze ariketak egiten Atletikeko ordezko jokalariak. Tartean Julema Korres ikusi du. Unatek erdiratu eta ikusi. Patxada. Emelin Mengi atezaina. Holako jokalariak izatea plus bada, Bai, azkenean, atzeko lerro horretan naiz eta defensiboki oso ondo ibili, badakizu atezain oso ona daukazula, badakizu hankekin ere ondo ibiltzen dela eta geldikako baloi horretan edo geldikako jokaldi horretan hobeto esan da, oso ausarta den portera badakazula, atezain honek Santa Teresari asko ematen dio. Eta azkenean konfiantza horretan, atzeko lerro horrek ere asko ematen dio taldeari. Ligako 5. jardunaldia jokoan, Santa Teresa 1-0 irabazten ari zaio Atletiki. Artezu partidari galdu ligan Joseba Agirreren taldeak. Irabazi eta berdin dugu Huelban, Sportingen aurka. Laizaila, Huelbakoa. Kornerra izango da, etxekoen alde. Hortxe aukera izango du Juan Carlos Antunezen taldeak. Ainhoa Tirapu ondo, falta egin diote Nafarrari, baina oso seguru Ainhoa Tirapu. Enpresa zatera du Iruindarrak. Ainhoa Vicente Moraza. Vanessa. Maite Lizasorekin irukoa egin nahi zuten baloi irtera hortan. Baina atzean sartu dago berriro ere, ez du goian estutu Santa Teresak pasea Lucia Garziaren gana. Abantaila osoa Mengi atezaina. Ordu erdi geratzen da, ordu erdi eta luzapena neurketa amaitzeko Bibero futbol zelaia. Bai, eta berdin, lehenengo zatiaren nantza handia hartzen ari da bigarren zati honek. Hasiera batean, plus txiki batekin atera dira Atletiko jokalariak, orain aldiz baloia hartu bai, baloia izan ere, baina gero ideiak ez dazkate oso garri, ikusiko dugu nola moldatzen da, ni aldaketak egiten ditun, baina ikusten egia Santa Teresa oso eroso dagoela bigarren zati honetan ere. Estefaren falta adirazi du epaileak, kapitainarena. Hortxe baloiaren ondoan Iraia Iturregi kapitaina eta Eunate. Jokaldi arriskutsua izango da, behintzat aukera min egiteko izango da Atletikek. Dutzen joko dute, behartzean hainbat jokalari, aldaratzeak ere garrantzitsuak, hortxe Eunatek barrura, eta baloia kanpora txikak, partidako golegileak, kornerra alde izango du Atletikek. Horako jokaldietan mini handia egiten zuen joan zen demoraldian, opten ez hainbeste demoraldiaren astapen honetan. Gol egin zituen Vanessa Gimbertek besteak beste. Eta kornerak ateratzeko jokalari bikaina duelako baita ere. Iraia Iturregi kapitaina. Beherak aterako du. Itxia eta Baniak ukitu, hortxe ez du Santa Teresa orain. Aldaratzea baloia kanpora zuzenean. Goian sartuko du Atletikek Santa Teresa. Jokalari andana erasoan Eunate Arraiza Karrastotik.
Atzera, Vanessa. Maite Lizaso zelai erdian. Nekane. Ies egin dio baloiak. Hortxe nagusi, etxeko taldea, Bania Martinsek eraman du. Eskuine galetik aurrera. Ezin erasoa behar bezala antolatu etxeko jokalariek. Mireia Arias egin dio baloiak, baina hortxe taldekidearen Del Puertoren babesa izan du. Noran nahi ere, Atletiken auki ondoan baloia berreskuratu dute Joseba Agirreren jokalariek. Hortxe daztutik, Atletikeko entrenatzailea. Eskanaka aldaketak ere iritsiko dira, bat egin du, atxeden aldian. Erika Zelaian ipini, Eli Ibarraren ordez. Jokalari bat minatuta baitago, Zelai erdian. Jokoak aurrera jarraitzen du, Maite Orozek egin du alegina, Patxala izan da. Hortxe galdu du Atletikek erasoan jarraitzeko aukera. Bai, hortxe Maite. Bai, Maite Lizaso da, min hartuta, Zelai erdian. Upuste egin du. Santa Teresako jokalariekin, errenka Zauztarra, baina bere ala zutitu da. Aldaketa, esaten genuen, eta hortxe iritsi da, aurrealdean, Julema Korrez ipini du, Irune Muruaren ordez Joseba Agirrek. Julema Korrez, 5 gol ligan, hortxe ere, golak sartu eta sartu ari da Sonia Bermúdez, Atletico Madrideko jokalaria, 9 egin ditu liga hasiera honetan, 4 denboraldi jarraian pitxitxia izan zen, iragan denboraldian, Jennifer Hermosok kendu zion txapela, baina Maripat Vilas ere, Valentziakoa 6 golekin, eta gero Julema eta Alexia Bartzelonakoa 5ekin. Julemak urrats bat egin du aurrera, argi dago, joan zen denboraldian 14 egin zituen, liga osoan, eta dagoeneko 5 hasiera honetan, eta txapeldunen ligan beste bat. Hortxe Erikaren alegina, Atletiken gana iritsi da baloia berriro ere, atzean Morazaku, Ainhoa Tirapuri eman dio. Nafarrak zabalean, Iraiak ondo sartu du gorputza, bidea zabaldu nahia, baina hortxe berehala berreskuratu du berbekua Neirak, Julema Korrezen aurrean. Zelai erdian, Mireiak du baloia, Baniarekin jokatu du. Brasilarrak aurrera. Zia Meltxorren menazikoan, baina doi baloia Ainhoa Tirapuk eskuratu. Lehengo lepotik burua. Espazioa Atletikentza da, Zelai erdiraino, baina gero hortik marratik aurrera arazoak. Ba, eta guain ikusten naikea ez, bai daudela mugimenduak, baina argi dago, minutuak aurrera junala, nekea ere nabari da Atletiken jokalariengan eta ikusi beharko da. Hala ere, bete aipatu behar da ez, Atletik nik uste lehen mailako talderik ausartena da, psikologikoki hitz egin da, iaz ere azkeneko minuturaino aguantatzen zuen, gol asko sartu zituzten azkeneko minutuetan, eta horten ere gertatu izan da ez. Ikusi beharko da, oraindik minutu asko falta dira, baina argi dagona da Santa Teresa oso ondo kokatuta dagoela berdegunean, ez dakala inongo presarik baloia dukanean, beti ere baloiak gorakadoaz, eta Atletik horretan, espero ezagun zailtasun dira gozizatea. Lanean diardu Joseba Agirreren taldeak, Vanessa, Iraia, atzera Maite Oro, Zelai erdia gainditu Uartekoak. Goiak entzia oso zaila da, falta egin diote. Aukera izango du Elikako jokaldian Atletikek. Nahiadetek egin du falta. Hortxe Sofia Meltxor, Iraiaren aurrean azkar atera du kapitainak, Nekane, are hartzera aukera, ez da erremate egitera iritsi Maite Lizaso, azkenean Julemak egin du, asmo ona erakutsi du hor, eta ez da jaurtik eta txarra izan, atezainak ukitu, eta kornera izango da Atletiken alde. Ikusi behar Julemak azken minutu hauetan zer emango dion Atletiki, baina sasoi betean da, ate aurrean bezala jokoan ere bai, eta igerriko du talde zurigorriak. Hortxe
Kornerra alde, bigarren zutoinera, arremate egiten aregindu da Vanessa Gimbert, baina alegin antzua izan da. Ez du presarik Santa Teresa. Bida markagailu honekin oso ondo ari dira lanean, baina litekena da etxeko ere partida luze egitea. Bai, azkenean baloiaren atzetik zaudenean minutuak, orduak dirudite eta bueno, oraindik 25 bat minutu falta dira. Baina aurreko asteburuan ikusi genuen atzean oso eroso ibili izan Santa Teresa, Realak aukera anitz izan zituen, ez zuen sartu eta azkeneko minutuan Naiadetek sartutako golari esker 3 puntuak Badajotera joan ziren. Momentu honetan berdin daude, baloia izatea edo ez izatea berdin zaio talde honi, eta Atletik naiz eta baloiaren jabetza izan, ez ditu aukera oso garbiak sortu, eta sortu dituen 2 aukera horiek Emelik oso ondo atera ditu, ez? Eta hortxe aurreneko aldaketa Santa Teresak Naiadet txartel horia zuen jokalaria kendu du Juan Carlos Antunezek, eta bere ordez berdegunera Marta Rubio atera da. Arnaz Bila. Hortxe Maite Orozek eskuinera. Julema eman dio baloia Gasteiztarrak barrura. Maite Oroz, Iraiak erdirak eta ona egin du, eta hasiera batean gelditu bikaina zeina, baloia barrura sartu da, burukada lekutatik egin du Luziak, eta esan dizugu golak egiten ari dela jokalari iritsi berria denboraldi hasiera honetan. Erremate zaila zen, gelditua bikaina zirudien hasiera batean, baina baloia barrura, eta hortxe azken txampan sartu baino lehen Atletikek berdintzeko gola. Azze burukada egin duen Luziak. Bai, egia esan hasieratik, ez, alde batetik Iraiak emandako jaurtik eta bikain horri, hasieratik ikusten zitzaion gainera Luzia aurrean juten aizala, eta oso zaila zen. Salto ikusgarria egin du, oso ondo jodio baloiari, oso mugimendu ona egin du buruarekin, eta banakoa, ez. Zaila zirudin horren, azkenean Atletikek merezitako gola sartu. Hortxe, Oviedo Modernotik fitxatutako jokalari oso gaztea da, antzen denboraldian Lezaman ikusi genuen, denboraldi amaieran, jokalari bizia, gola du, 18 urte besterik ez. Eta ez dakit orain beste partida bat ikusiko dugun, baina ez zait iruditzen Santa Teresak jarrera aldatuko duenik, Atletik zen nolako aukaria den ikusita, puntua ez da txarra eurentzat. Ez, puntua ez da txarra, ez. Alde txarrena hobeto esan da, agian izan ziteken garaipena lortu nahi zutela, baina ez du erakutsi Santa Teresak baloia nahi duela, edo partidua irabazi nahi duela lehenengo minututik, ez. Oso ondo atera da, leheno aipatu degun bezala defentsiboki oso talde landua da, Atletik ere, iaz erakutsi zuen bezala, baina baloiaren jabetza Atletikekoa da, Atletikek 3 puntuak nahi ditu, eta Santa Teresa ez dut uste berean aldaketa nabarituko da. Garaipenaren bila Joseba Agirreren taldea, ezkerrean Maite Lizazok baloia Maite Oroz eman dio, Maite Oroz mugitzen ari da, dinamika handiarekin, horrelakoa da bera, zelai erdiko joko hori. Osoarekin edo eskuarekin ukitu du baloia Erikak, eta falta irazi du epaileak. 20 minutu eta luzapena neurketa amaitzeko Bibero futbol zelaian Atletikek berdinketa lortu berri du Luziaren bitartez. Paralejok aurrera. Baloia Ainhoa Vicente Morazak ukitu du buruz. Erika Vázquez. Maite Lizaso. Atzen sartuta Santa Teresa. Banakoari eutsi nahi dio Extremadurako taldeak. Baloia Bania Martinsek babestuko du, baina hortxe Erika Vázquez agertu da, eta baloia gainetik kendu nahi izan du Brasilarrak. Nekanek Maite Oroz eman dio, txedan Nekane Diez, baloia are hartzera. Marta Rubiok buruz ukitu, Julema, ondo Julema korrez. Baloia aurrera Banesak, lehen ukituan Julemak bikain. Erdirak eta egin nahi zuen Iraiak, bidea itxi dio Maria Neirak.
Eta hortxe hito larrian orain, Santa Teresa. Atletikek sinisten du, esan duzu. Psikologikoki oso talde indartsua dela joan zen denboraldian. Hainbat partida estu une latzetan eta gogoan dut adibidez. Denboraldiaren ondarrean oso neurketa erabakigarria izan zena gero liga irabazteko Atletico Madrilen zelaian. Nola atera zuen aurrera, hainbeste lesioekin eta horixe da talde honen ADN-a edo. Bai, azkenean oso argi irakutsi duten iaz, lesio oso larriak izan zituzten, ez da bakarrik aste bete edo 2 aste utxune bat sortzen dutela, baizik eta 6-7 hilabetetako lesio larri baten ondoren, bigarren taldetik igotzen diren jokalariak, Maite Oroz kasu zer nolako etekina eman zion taldeari, ez, eta aurten berean jarraitzen dute, lesioak jarraitzen dute, eta lesio hoiei buelta ematen jakin dute, fitxaketa politak egin dituzte aurten ere, eta ikusi beharko da partiduak aurrera finalan edan jarraitzen dira. Falta irazi du epaileak, Santa Teresak izango du baloia. Eta ikusi, hori ez da Santa Teresako entrenatzailea, bere laguntzailea bota du epaileak, zerbait esan dio. Bai, baina ez dio ezer errepikatu, ze nik uste zerbait larria botako zion arbitroari eta honek kalera. Ez. Nik uste jakinda zuen agian esandakoa gorria eraman zeitekela, ez? Juan Carlos Antunez entrenatzailearen laguntzailea aldagelera, zuzenean. Falta zuzenean atera duen bezala Santa Teresak, inolako ondoriorik gabe, Atletikek berreskuratu baloi jabetza eta bigarren golaren bila jarraituko dute Joseba Agirreren eskek. Hortxe da Vanessa Ginbert, Maite Oroz. Jokoaren irteeran uhartekoa taldeari laguntzen. Nola hartu den erantzukizuna 18 urterekin. Guantxe bertan, azkeneko minutuetan ikuste jokalari guztiak bilatzen ari direla Maite, jakinda 18 urterekin, gaztea, eta baloiarekin daukan alde positibo hori, nik uste jokaldi guztiak berarengan pasatzen ari direla eta beste dinamika bat ematen ari dira momentu honetan Atletikek. Joantzen demoraldian lesioengatik jokatzen hasi zen, azkenean partida guztiak jokatu, 5 gol egin zituen, eta esango nuke denboraldiko ustekabokorik handiena izan zela ligan. Ekarpenik onena. Bai, hori argi dago, Txapelketa osoa kontuan hartuta diot. Bai, eta gainera partidu guztiak, normalean lehenengo partiduetan, azpitik edo atzetik etortzen diren jokalariak, eragin oso ona ematen dio taldeari, ez? Baina gero jokalariak osatzen hasi ziren eta hala ere Maite jarraitu zuen 11koan eta gainera zuk aipatutakoa, ez? Ekarpin handia emanez, ez bakarrik gol aldetik, baizik eta joko aldetik. Hortxe Maite Oroz, Julema, Gasteiztarrak atzera, beste patxada ematen dio jokoari. Maite Lizaso, Ainhoa Vicente Moraza, Donostiarrak area barrura, eta hortxe jokoz kanpo borrokantzen Nekane Diez, aurreratuta Barakaldokoa, eta Emili Mengi atezainak aterako du. Baloia aurrera. Azkar galtzen du baloia Santa Teresak. Ona Atletikentzat, denbora du oraindik bigarren gola lortzeko. Horixe da Joseba Agirreren taldearen xedea. 15 minutu eta luzapena biberon. Behar, Santa Teresak aurreneko gola jaso duela, aurtengo denboraldian etxean. Aurreko 2 partidetan, aurkariek ez zioten atea zulatu. Eunate, Vanessa, galdean Iraia, Vanessarekin jokatu berriro ere, ondo gainditu du Sofia Melchor, atzera, eta orain aurrera Maite Lizasok, Nekanek, Maite Oroz eman dio, Nekane Diez, ondo, orain jokaldia lotu nahi izan dute, landu, hortxe biderdian, eraman egin dute, etxekoek erne, hor, kale egin du, Ainhoa Vicente Moraza, baina bere ala, lekua berreskuratu jokalari bizkorra da, eta hortxe aurkaria, aukerari gabe geratu da hasiera batean, kornera lortu du,
alde, Santa Teresa. Eta eskerrak azkenean Ainhoa abiadura handiko jokalaria dela, bazi joan ere Estefa eta bazi joan Sofia aurreraka Mireiari laguntzeko. Mireiak egin du jokaldi azkenean, eta hortxe korner alde izango du Santa Teresa. Estefa atera du, kapitainak, bigarren zutoinera, Erne, hor, erremat egiteko aleginean, eta egin du Santa Teresako jokalaria, baina Baniaren gana iritsi da, berriro ere arriskua, eta falta dira zidopaile. Atetikek azkar aterako du. Vanessa Gimbert. Maite Oroz. Huartekoak aurrera. Paralejok aldaratzea, baloia kanpora. Elai erditik, arrastotik Iraiak aterako du. Korlakoetan badu eskarmentua Atletikek. Markagailua konpondu behar, erabaki egokiak hartu, eta horretarako eskarmentuak aldea egiten du. Patxadarekin jokatu, eta aukera izango du Atletikek. Hortxe, eta esaten ari ginena gertatu da. Nekane Diezek, hau ere azegola. Bikaina. Bikaina ikusi du, oso ondo ikusi du Erikak Nekanen mugimendua, eta honek ezkerrarekin jaurtik eta bikaina eman dio, baloiari zugarri potentzia handia emanez, eta azkenean Emilik ezin izan du ezer eginez, nik uste bat eta bete bikoa, merezitakoa, eta batez ere, postekoa ere Nekanek berriz ere beste gol bat sartu izan, ez? Esaten ari ginen, aldaketekin jokalari hauek beste patxada dutela, bai Erikak, bai Julemak, hortxe erakutsi dute. Momentu egokia pausa jarri jokaldiari, pasea ondo aukeratu, eta mugimendu ona egin du Nekanek, ligako denboraldiko bigarren gola sartzeko, 9 hilabete min hartuta egon eta gero haze poza. Ze azkenean, minutuak aurrera junala, Nekane bezalako jokalari bateko haindik nabaritu behar du ez dagoela 100%, ez dagoela oain dela 2 urte bezala, abiadura galtzen duzu, hanka ere, naiz eta ondo egon, oaindik zure zalantzak izaten dituzu, lan bikaina egin du 9 hilabetetan, baina oaindik asko falta zaio Nekane izateko, ez? Honek ere asko lagunduko dio, aurreko aldian txapeldunen liga ere jokatzeak ere, beste postazun bat ematen dio atletiki eta bairari batez ere, eta oraingoan, ikusi bat eta betekoa bikoa berak sartu. Patxada handia erakusten ari du Atletik eta jokalariak, eta Julema sartu denetik, hori ikusten dugu benetan Atletik dominatzaile, jokaldi oso politak eginez, eta batez ere, bat eta bikoarekin, orain beste patxada bat erakutsiko du. Hortxe, Nekaneren golarekin batera albiste ona Zubietatik ere, Naikari Garziak erdietsi du Realaren 2 eta hutsekoa. Denboraldiko aurreneko 2 golak talde txuri-urdinak, Raioren aurkako garaipena bideratzeko. Atletikek biberon bideratua duen bezala, oso neurketa zaila bideratu du. Egokia baliatu, aurkitik ateratako jokalariek landu dute bigarren golaren jokaldia, gola Nekane Diezek egin du, denboraldiko 2. Aldaketak ere izan dira, aipatuko ditugu, Santa Teresan, orain Arnaz Bila, orain arte bere asmoa ondo atera zaio Juan Carlos Antunezi, baina orain markagailuan atzetik beste zerbait egin beharko du, edo bintza saiatu beharko du egiten, eta hor orain bai Atletikek espazioak aurki ditzake kontrasoan min egiteko. Lehenengo zatian aipatzen genuen, agian bigarren zatian fisikoki nabarituko zutela Santa Teresako jokalariek, azkenean baloiaren atzetik juteak ere hori dakar, eta guain bigarren zati honetan, hasiera batean oso ondo atera dira, utxuneak ikusten hasi da Atletik, agian Santa Teresako jokalariak ere, fisikoki matuago daudelako, eta guain, bat eta bikoarekin argi dago Santa Teresa ez dela egongo oso eroso, eta aurrera jute horretan Atletik utxuneak nabarituko dute. Garziak eraman du baloia, azkeneko gola egin duen jokalariak. Ondo babestu du, baina falta eginda dio epaileak. Bania Martins lurrera bota du, eta hortxe Atletikeko aukian aurpegiak ikusten ditugu. Egoera zeharo aldatu da, onerako. Orain presa Santa Teresak du. Orain arte ez bezala. Paralejo. Eta erditik baloia aurrera.
buruz area barruan, Erne, eta azkenean ezin errematea egin Rakelek. Oraintxu atera den jokalariak. Orain presarik ez duena Ainhoa Tirapu da. Ez du ondo jo baloia, Iraiaren ganazi joan. Etxekoek berreskuratu dute, eta aldaketa orain Atletikek egingo du. Eta golegilea badoa. Apurka itzultzen ari den Nekane Diez. Eta itzuli nola gainera. Gola takuen seri. Zazpi eta utzekoa. Eta gaur balio handia duen bigarren berak egin. Bai, horrelako partidu da normalean liga irabazteko aukera daukazu, ez? Hemen 3 puntuak galtzeak azkenean, atzetik juteko momentua iristen da eta bide batez, buelta eman horretan Nekaneren aportazio horrekin 3 puntuak Bilbora etorri daitezke. Erdilari bat sartu du Joseba Agirre, Marta Perea. Aztegiko jokalari gaztea. Hortxe Leia Zelai erdian, Julema Lurrera, Erika Vázquezek eraman aizuen baloia, Maite Oroz. Baina falta, Atletiken aurka, horixe adierazi du partidako epaileak. Presaren presaz orain, Santa Teresa. Marta Parralejo katerako du falta. Geldikako jokaldietan oso adi egon beharko dute zuri-gorriek. Atletikeko zuri-gorriek. Erne bigarren jokaldiari, baina ez errematea zuzenean iritsi da. Eta hortxe galdu dute aukera etxeko jokalariek. Magi Torrek egin du alegina, Atletiken ibilitako jokalariak. Ainhoa Tirapu. 3 gol egin dizkiote liga hasiera honetan. Horretan honena Bartzelona da. Oraindik ez baitu bakar bat ere jaso. Bartzelonak Transportes Alkaine izango da aurkari gaur. Eta ondo bidean neurketa aurrera atera beharko luke Xabi Lorenzen taldeak. Reala Zaragozan izango da aste azkenean. Eta liga aste barruan izango dela gogoratuko dugu. Atletik eta Oiartzunen artekoa atzeratu egingo da. Atletikek txapeldun ligako partida duelako egun horretan bertan Fortuna Jorrinen zelaian. Eta datorren igandean Oiartzun hemen izango da, Liberon, Santa Teresaren aurka. Hortxe erasoa luzea da, etxeko talde zuri-gorriak bigarren gola nahi du, eta orain Atletik atzean sartuta. Bulema, defensa lanean, hauia galdu du Gasteiztarrak, Erne, are hartzean Sofia Melchor, baina ez inaurrera egin, erasoko jokalaria, eta Erika Vázquezi falta eta txartela izango da. Hortxe ikusi du Marta Rubio bigarren zatian atera den jokalaria. Normala da orain. Bultza egin nahi izatea etxeko taldeak, Atletikek ere lasaitasun pixka bat hartuko du, baina sendo eusi beharko dio Atletikek, batez ere geldikako jokaldi horietan, zubietan ikusi genuen. Erasoania ez ere egin gabe, azkenean falta bat eta gola eginda garaipen erdietsi zuten Extremadurakoek, eta horretan ere badu eskarmentua Atletikek. Bai, eta azkenean Atletik pentsatu behar du, ez? Ia 85 minututan egindako lanari ezin diola orain gauza batengatik edo besteangatik kale egin, ez? Argi dago gain Santa Teresa aurrera jo behar dula, behintzat puntu bat lortzeko, baina orain lasaitasuna, patxada erakutsi behar du Atletik, iaz erakutsi zuen bezala eta partidu askotan erakusten duen bezala. Neurketa gaiztoa ondo bideratua du, aurrera ateratzen ari da Joseba Agirreren taldea, galtzen hasi den norgehiagoka. Baniak buruz baloia kanpora, ez du presarik orain, Eunatek. Julema defensa lanean ondo, arnasa ematen dio taldeari.
Baloia Luziaren gana zijoan. Baina Mungi atezainak atera du. Honek luze jokatu. Zelai erdian da Leia. Arnasa falta zaio Santa Teresari, orain zuzen eta espazio gehiagorekin. Atletik min egiteko egoeran da. Luzia aurrean ipini du Joseba Agirrek erreferentzia gisa. Erne. Tirapu. Areaz kanpo. Baloia aurrera. Erikak babestuko du. Hortxe Maria Neirarekin borrokan. Atletiken aldekoa izango da. Hortxe 3 minutu. Eta gainera txartelanik ez dakit Estefari erakutsi ote dion kapitainari protesta egitegatik. Norbait erakutsi dio. Nire uste paralejori, agian bandako sakea kontrapitatu dako, edo horrelako zezer ez. Azkeneko minutu hauetan normalean jokalariak oso urduri egoten dira eta arbitroa ja nekatuta bukatzen dute hainbeste esan eta esan dako egin ez. Hortxe Ainhoa Vicente Moraza aldatuko du. Erdiko atzelari aritu da gaur. Lehengoan era ustu egintzen San Mamesen txapeldunerigako partidan. Eta donostiar bat kendu, beste bat sartzeko. Esti Aizpurua. Oiartzungo jokalari ohia, Realean ere ibilidakoa. Esti Bajok ere bide bera egin du. Aukian da aurrelaria. Azken minutuak. Esti Aizpuruak jokatuko ditu atzealdean. Hortxe da egalean Atletik, Unatek zuen baloia. Aspaldiko minutuetan ez da gauza handirik gertatu area bietan eta hori albisterik onena da Atletikentzat. Unate eta ikusi, partidaren ondarrean Levantek ere aldea egin du. Alariak bieta batekoa, neurketa zaila Albazeteren kontra. Albazete ere aurkari xamuragoa zen eta hor ikusten dugu. Talde horien maila nola igo den Santa Teresa, nola igo den Tenerife Granadilla, atzo ere beste partida bat irabazi zuen, eta goian izango dira Kanariarrak, maila asko igo dago. Bai, ligarentzat asko sobeto ez. Leheno ikuste genuen denboraldi hasi aurretik zeintzuk igongo ziren aurrean, zeintzuk borrokatu ez duten erreginako pan sartzeko 8 postu horietan, eta zein jaitsiko zen, ez? Aurten denboraldi hasita inork ez zekien zein jaitsiko zen, txapeldun agian zein izan zitekeen bai, beste maila batean daudelako, baina hor erdian talde asko gondo dira eta bukaeraino ikusiko dugu zein sartuko den erreginako pako lehenengo 8 postu horietan. Erne, jokaldi hauek dira arriskutsua. Paralego baterako du. Area barrura eta aldaratzea Ainhoa Tirapuk. Baloia nola edo ala atera nahi dute area ingurutik Atletikeko jokalariek. Hortxe Marta Perea, Maite Oroz, Santa Teresako jokalaria estutzen ari dira, falta. Arralejo lurrean da. Etxekoen atzelaria. Berehala zutitu. Marta Perearen min hartuta lurrean. Luzapeneko minutuetan gara dagoeneko. Santa Teresa bat, Atletikek 2. Neuketaren ondarrean egin du aldea Joseba Agirreren taldeak. Erne falta honekin. Atezaina zelai erdiraino igo da. Mengi. Ezin errematea egin, Vanessa Gilbertek atera du. Eta orain kontrasonan ateratzeko aukera talde zurigorriak, Atletikek, baina orkal egin dute. Atzean sartu behar berriro ere. Zirrikitu guztiak izteko Joseba Agirre. Datorren asteazkenean. Kontzen demoraldiko entrenatzailerik onenari saria berak oso beharko luke, baina Danimarkan izango da, nahi ere, bera izendatu Espainiako Federazioak, kontzen demoraldiko entrenatzailerik onena lehen mailan. Da jabe, baloi loratu horretan, Ainhoa Tirapu, apurka, aurrera doa neurketa.
gutxi falta zaio Atletiki 3 puntuak etxera eramateko. Hortxe Julema Korrez, abia da bizian, Mungi atezainak aurrera. Baloia buruz, Gaia Iturregi bidali du kanpora. Orain ez du zirrikiturik aukitzen Santa Teresak. Baniak aurrera eraman nahi zuen baloia, abantaila osoa Banesak. Pinoak aurrera, Neirak buruz ukitu nahi zuen eta hortxe Bereak kendu dio baloia, atzera Magi Torre. Horreroso Atletik. Zuzen jokatzen ari da Santa Teresa. Erne, Banesak buruz. Adi Erne, Ainhoa Tirapu, iruindarrak berreskuratu du baloia. Gertu du denboraldiko laugarren garaipena Joseba Agirreren taldeak. Txetik kanpo, bigarrena izango litzateke, beti zen zelaian, joan zen asteburuan. Bat eta birabazita azken minutuan, gaur ere sufrituta, baina un egokian hautsi du norgehiagoka, talde zuri-gorriak. Alta orain, Atletiken aurka, dagoeneko 3 minutu luzatu du epaileak bigarren zatia. Iraia Iturregi du baloia, Baniarekin leian. Baloia kanpora. Eta oraintxe amaitu da norgehiagoka, esan bezala, meritu handiko garaipena Joseba Agirreren taldeak, 1 eta 2, partida oso zail jarri zaio, nondik zetorren jakinda, asteazkenean oso partida gogorra izan zuten Samamesen txapedunen ligan, balio handiko garaipena Larraitz. Bai, dudari gabe, ikusita nola juntan partida, atzetik etorrita, eta erabat dominatzaile izan arren kostata azkenean, 3 puntuak lortu ditu, oain berriz ere txipa aldatu behar dute, eta disfrutatu oaingo minutu hauetan, eta autobusean sartzen direnean, ja seguro Championsean pentsaten hasiko direnez. Eta Jorrinera bidaia aurki dute, asteazkenean jokatuko du final amaserenetako itzuliko neurketa Atletikek, Fortuna Jorrinen aurka, 2-1 irabazi zuten Samamesen, alde horri eutxila dio Joseba Agirreren taldeak, erronka polita izango da, gozoa gaurko garaipena, aste borobila talde zuri-gorriak, joan zen asteburuko jardunaldia kontuan hartuta, 3 garaipen erreskadan, txikak egin du 1 eta hutsekoa Santa Teresarentzat, Lucia Garziak bigarren zatian banakoa, gol bikainak Atletiken 2, 3 esango nuke, eta gero Nekanek 9 hilabete min hartuta egon eta gero itzuli da, duela 3 aste itzuli zen berdegunetara, dagoeneko 2 gol erdietxe ditu, gaurkoak balio berezia du, 3 puntuak eman dizkio bere taldeari, hortxe Bibero uzten ari dira, pixkanaka zaleekin posa ospatzen eta albiste bikainak ere, Zubietatik Realak denboraldiko aurreneko garaipena erdietsi baitu, hauxe izan da guztia, 5. jardunaldian, gaizki hasi zen atzo Oiartzunek porrota etxean beti zen aurrean, gaur berriz garaipena Atletikek Biberon Badajozen Santa Teresaren aurrean, Realak denboraldiko aurreneko golekin batera 3 puntuak eskuratu ditu Zubietan Rayo Vallecanoren aurka. Hauxe izan da guztia Biberotik.